Pero, hemen ikusten zaitu bizikletan... La cabra ditutako. La cabra deitzen duzu. Eta zergatik la cabra? Ba, ematen du pizka eta hauntza. Hauntza bezala, ezta? Eta zibiltzen zara hementxe herrian? Bai, beti. Hemen oso hurbil dago dena. Oinez 5 minutura eta txirrenduraz 2 minutura. Mugi gaitezke dozein lekura. Bueno, ez dakit ba, zure laguntzarekin ezagutze badakat pixkat hemen inguru... Ba, eramango zaitut leku berezi batera. Eko, Kristo, bale. Gaina txirrendula izan da, gainean hemen jarri nahi. Ezin da. Ah, koño, lebekatuta dago. Legea egina bai. Ba, bueno, zu jarri errumbo eta nik jarraiteko zaitut. Oso ondo. Korrika edo aldan bezala. Bueno. Ah, korrika. Bai. Minutu terdi goz, espero eta asko esfaltatzia. Hau da lekua. Non gaude? Belena batean. Belena? Belena. Eta zer da Belena, pero? Bueno, euskaraz etxeko artea. Bai. Eta erderaz Belena. Belena. Eta da halako kalestua. Kalestua, tanto kestua, ez da, oso estua. Zizango du metro bat edo la, gutxi gora bera, ez da? Eta gutxi, bai. Eta hau da, Tafallako gauza historiko bat, kale historiko bat. Hemen zegoen judutegia, eta, bueno, kontatuko dizute gertakari bat, nahi duzu. Bai, bota. Behin, zetozen gaizkile omen zena. Hemendik korrika egiten eta Guardia Zibila atzean. Bai. Bale, ailegatu zen ona. Ona? Bona, bai, eta hasi zen horrela, tximenea eskalatzaile izango zen, eta geratu zen orgoian, eta Guardia Zibila pasatu zen hemen betik, eta ez zuten ikusi. Ojoa, Kristo! Bai. Beraz tipuak, dintzun eskalatu pixka bat, Spidermanen moduan, katu bat bezala. Hori da, alako zer bat. Eta Guardia Zibilak azpetik pasa eta etzinen enteratu. Hori da. Pixka proba egin daiteke, nola egitea badaukaun. Bat, bita hiru. Ez ba, bai nahi Guardia Zibilak segitzen bai, nahiko lan bakat. Horrela, bizkai. Tafalla korrika gabiltza, buen panetak iotzen, pero hau pixka jinkana ba bezala. Bai, pixka jinkana. Gauzatxo bat, erakutsiko dizut beste leku polita. Bale, zuk esak. Gusten zaitut pixka bat nekatuta, eta agian tigretarako, ja. Agian zobian zaitezke txirrindula, eta ni korrika egiten zure atzean, bale? Topa eskuinera. Eskarretara, venga, izen ba. Tren gelditu. Hementxe, gelditzen naiz, bueno. Earki, peño, bueno, haze ziklokrosa egin den gaur, peño. Harriko dugu pata de la cabra. La pata de la cabra. Beitu. No ekarri nauzu, peño. Ahora, pitxe nahi duzu dana. Bai. Tafallako aldezarreko armarri batzuk. Armarri batzuk? Ez daude guztia. Bale. Oiena, bot de polleta, Munarriz, Eraso... Arriaren herria, deitzen diogu. Arriaren herria deitzen diogu. Bai, arriaren herria, imaginatu zenbat armarri duen. Hemen batzuk eta hor atariak eta... Hemen atariak eta... Eta arria leku guztietan. Arria leku guztietan, bai, impresionantea. Ba geneukan arresia hundi bat, oso luzea, eta Gaztelu Jauregi oso polita ere. Gaztelu Jauregia ere, bai. Ez bakarrik Erriberrin. Karo. Ere geneukan. Karo, Erriberrikoa nahiko famatua da, ez da? Hori da. Zegoen pike bat, Olite eta Erriberri eta Tafallaren artean, pues a ber, non pasatzen zuen demora gehiago erreginak. Aiba. Eta, bueno, Gaztelu handi polita daukatenez, pues deitzen diegu mamuak. Gaztelu batean zer dago. Erriberrikoai. Bale, mamuak orduan, Erriberrikoak pixkatu, Gaztelua da.